Hasi zenbatzen, zenbat ordu igarotzen dituzu egunero pantalea baten aurrean. Lana edo aixiagatik asko izaten dira. Eta horrek Igor Zigero zuzen zuzenean ikusmenari eragiten dio. Pantalea baten aurrean, keinu hau, begiak itxi eta irekitzeko keinu hau, 20% gutxitzen da eta horregatik askori begiak ordenadore aurrean lehortu egiten zaizkio, ondoren azkure izaten du eta ikusmen arazoak sor daitezke. Kontua da, tresna teknologikoak eskura ditugunean ikusmen arazo gehiago ditugula. Miopia, hipermetropia eta astigmatismoa areagotu egin daitezke. Gainera esan behar dugu, ordenadoretako, tabletetako LED argiek batez ere umei eta adinekoi eragiten dietela, ikusmen sistema aulagoa daukatelako. Adi umeekin batez ere, zenbat ordu pasatzen dituzten pantalla bati pegatuta, izan ere ez dutelako ongi deskansatzen, ondoren atentzio arazoak dituzte eta gainera loditasun arazoak sor daitezke pantailaren aurrean jan eta jan besterik ez dutelako egiten umeek. Ekea, izteko gogoa, begiak ere gorritu daitezke, malkoa, eta buruko mina batzutan ere. Hauek dira pantailen aurrean denbora gehiegi egin ondoren izaten ohi diren sintomak, hainbat inkestaren arabera 10-7 izaten ditu. Geroz eta aparailu informatiko gehiago ditugu. Tablet bat, bi portatil, ordenador 5 bat, mugikorra. Eta ordu asko egiten ditugu hien aurrean lan alde batetik eta isialdia bestetik. Ondorio be gutxitzeko edo saiesteko aholkuak erraza dira. Pantaila begien altueran eta distantzia egokian jartzea, letra handi xamarra, argia ere egokia eta bi ordu inguru pasa ondoren, eten bategin eta begiak behin eta berriro kliskatu. Medikoek adierazi digutenez, pantailen aurrean denbora gehiegi egiteak ez du patologia larririk sortzen, miopia zertxobait gehitu daiteke eta hipermetropia areagotu, baina geroz eta jende gehiago hurbiltzen zaie kezkatuta. Egunero eta gehiago ikusten dela, ordenagailua ez da mobila eta lotutako sintomak. Pantalla aurrean luze egon ondoren denek somatzen dugu nekea. Dakitzen bat ordu eta buruko mina jartzen zait. Tambien la luz incide mucho. 30 urtetik beherakoek igarotzen dituzte ordu gehien pantalla aurrean, beraz, aholkuei jaramon egitea gomendatzen dute adituek. Beste arazo baten gainean aurrituko gara jarraian, alkoholak eta gazte izateak sortzen duen binomio gain justu ere. Euskadi namazo.